Eta Gor diskotxekoen estanean gaude, Mikel Morrasekin, kaixo egunon. Kaixo. Bueno, zela bosgarren eguna ia Durangoko azokan, nola joan dira egunak? Pues nahiko ongi, atzo goizean jende asko etorri zen, gaur igandean ja jende gutxiago nabaritzen da dagola, baina, bueno, ongi, pozik gaude. Esperotakoa? Bai, beti espero duzu zerbait gehiago saltzea, baina, ezin kexatu. Zer da gehien saldu duzuen hori? Pues daukagu berri txarraken lehenengo 3 diskoak pakete batean, eta baita balerdi, jogurina boroba, gaurez, eta kalera taldeak, ditugu berritasunak eta gehien saldu duguna, eta gero beti disko zarrak eta ere bai, beti baten bat saltzen da. Eta talka estanean hemen Jonekin, bosgarren eguna Jone, eta nola joan dira egunok azoka honetan? Balorazio ona egiten dugu, jendea pasatu da, salmentak ondo joan dira, eta jende maria, hartu emanak, nik uste dut interesgarri izan dela. Urtero, nik uste dut sustatzen den harreman asko, eta elkarlan bat, azkenean, eta ondo dagoela, positiboa. Garrantzitsua dira salmentak nola ez, baina zuk esan duzun hori, ez da, Durangon egotea ere, egote hutsa ere garrantzitsua da, ez? Bai, dudari gabe. Nik uste dut dela topagune bat, eta orduan jendearekin urteko zita bat egiten baduzu Durangon da. Eta Maukan, Koldorekin, bosgarren eguna Koldo Durangoko azoka honetan, bada beste gauzatzen artean balorazioak egiteko eguna, eta, kontia dezu zela joan diren salmentak. Gu pozik gaude salmentekin. Ez dira gure helburu nagusia, gure helburua da, azkenean urtean zer egin dugun lan guzti hori, eta sortzaileek egin duten lan hori ezagutzera emotea, helburu hori betetzat emoten dugu, eta salmentena ere, egia esan oso gustura gaude. Zer izan da diskori salduena hemen? Arkada sozialen diskoa 3-4 geratzen dira, agortzear daude, eta gero untzaren lumak ere oso ondo saldu da. Eta musika zuzenean estanean hemen artista bat, Aneguria, kaixo. Kaixo, eguerdion guztioi. Bosgarren eguna, hona etorri gara pixka balorazio eske, nola joan dira salmentak? Niretzako kriston ilusio izan da, ez nuelako zebez espero, baina ez euskalako perspektibarik, ez da lehen urtean natorrena, gainera autoekoizleen esparro honetan nago, musika zuzenean, eta niretzako pari bat da, azken finean usteot, gutxi gora bera 5 bat disko saldu dute dela egunero. Orduan, eskerrek askor zauzien hoi eta erosi dozuenak, dantzatzera etorri zinetenak baitare, eta niretzako balorazioa positiboa da, azken finean justo leku honetan jende asko gauzelako, eta igual bihurtu dalako nire aburuz azokaren autoekoizleen erakusle oberena. Eta elkar musikaren estanean Angelekin, Angel bosgarren eguna, azkena, zer moduzkoa izan da urtengoa? Beti bezala oso intensoa, jendetsua. Durangoko azokak mantentzen du erakargarritasuna, jende asko biltzen baita. Honuntza, azkenean kulturaren barruan integratzeko eta pixka bat gure pausoak eta ikusten dira hemen. Gure historiak ikusten dira, nik uste liburu diskoetan eta artistak, interpreteak, idazleak, danak hurbiltasun batean bizi gara, hemen 5 egun intenso hauetan. Eta badirudi oraindik ere mantentzen dula gogotsu bere identitatea. Nekatuta gaude, baina oso pozik etortzen gara beti.